dagozkien akten zirriburrak onartzea ala badagokio. Hemen biak dauzkagu onartu beharrekoak, batek Iraileko osoko bilkurari dagokiona eta bestetik urriko bilkurari dagokiona. Iraileko bilkurari dagokion aktan dago zerbait esateko edo onpatzeko. Azaroko aurreko aktari dagokionean, nik baduzkat puntualizazio batzuk egiteko, eta da bigarren orrialdean, bigarren orriko atzeko partean, hau da, laugarren orrialdean, izan ditzateke, laugarren puntua hasi baina lehenago horretzu alkateak, orain deba eta Bilduko galdetu ziren, ea zerbait adierazi nahi zuten, eta zer adierazi zuten ez bozketa egin zen. Eta aldeko 7 botoekin eta 6 abstentziorekin udalbatzak onartu zuen Debako udaleko 2025 proiektu aldaketa. Ez da 2025 proiektu aldaketa, baizik eta ordenantza fiskalaka. Horrek ordenantza fiskali egiten dira referentzia eta ez... Eta ez... Hori batzuk. Gero. Bosgarren horrian, lehenengo puntuan, antolakuntza batzordean dokumentaziorik ez ordion horretan. Bukaeran esaten du. Batzordean bertan egindako baieztapenen eta dokumentazioaren arteko kontraesanak ikusi ditugu eta gezurra ere esan zenigula, beharko luke ez genizula. Eta uste hori egia da zer, hasiera bat emesteko hausa bat dut, baina agitu dugu ondo zegoela, pase bizkina. Nik ere bitin puntualizazioa dauzkat, behintzat eskertzen ditut horiek. Hori bazan bosgarren horrian, 6 zigarren horriaren atzealdean, erdialdean zerriarik ez daukan parrafoak alkateak konstituzioa lapitzeko Eusko Jaurlaritzako kultura zaila zen eta bar, eta hor horatzen dut komentatu zala ea WhatsAppa erakustea baiote nuen, nik baietz esan dut, hau da, txikikeri bada, baina komentatzen dut baietz, eta justifikatu nahi dut komentarioa, zala, ez zala sinisten ez genizunik, baizik eta zinegotzi garen menean, zinortanetako gauza baten baitan izan bat komentario hori, eta horrengo herrialdean, lehendabiziko paragrafoan goian, jartzen da, alkatea konstituzioan adierazteko nahi zuena egin zezakela, eta hori egia da, hori aipatu zala, negoziatori baino lehenago, postu berritan izan zala, ez zala beharrezkoa testua irakurtzea. Gero bukaeran ulertzen da, nola gehienek izan zuen gero erantzun gozuela hori, eta ez zuela dokumentua irakuriko alkateak horrela eskatuta. Baina, bueno, alkateak moztuzula esanez, ez da beharrezkoa hori irakurtzea. Itzesat pixkat, momentu horretan nire gortitza egin zitzaiten eta puntu hori horrela iztaratzen. Eta azken ekarpena, azken aurreko herrialdean, sinatu dena ez aurrekoan, bekaldeko paragrafo honetan jartzen dut. García hasi zen, azaltzen eure kultura ekipamentea, jarraitzen du esaldi batzu gehiago, bat, 2, 3, 4, 5, 6. lerroan, hitza alkateak ematen duela, baina eurek laurtetan ez zuten egin zutza izekatu inori eta eskatu zuen amaitzen utziz ez ezatela. Eta alkateak adostasuna adierazi ondoren, alkateak ezuna adostasuna adierazi, esan zuen ikusiko dut. Hortaz, eskertuko nuke komatxo artean jartzea. Eta alkateak ikusiko dut adierazi ondoren, azaldu nun eta etza mosketarik egon gehiago, baina ditzesak puntualizazio dire jasotzen dagoela. Bestela dago.
Luis, badokazula. Bigarren puntua. Alkatetza dekretuen kontrola. Niok badu zerbait galdetzeko, esateko, komentatzeko? Nik bakarra, sonatzen dit, baina ez nago seguru ez gari lurralde kasuaren aipatu du edo. Egun da eta 19. San Roque Zabale bidean eta Oloki Parragione bidean atasa jarri eta pasoak konpontzea. Nik uste eta lurraldetasunetik, lurraldetasunean komentatuta daula, 3.000 euroko kostua du. Hamen zalatza bat, Oloki Parragionekoan hor, nahiko luzean hor gatazka bat zela. Hor Olokikoak iztezun pasara, etzun erabiltzen usten, eta horren ginen udartzaiek egin bere garaian, Jose horren katran jauta familia horrekin eretan kansatzen egitela ere oso zaila, zona guziazionako, eta onartzen bat duzut hori pixak bertan bera utzi bere garaian, baina ez dakit nola bideratu dezuen, desbi horren bat dezuen, etxe horrozik handikoan. Azken finean da, 2016an izan herribideen inventario bat, eta gaina dekretu bidez hori onartu zen, eta nuke duguna da, herribideak respetatzia, eta hori da, era bidekun irizpide. Osa, behartu da, hori... Behartu da, bat, onartuta dagoen osa bada. Betean hasi. Eta parazak pineko dira, sanako bide horiek errespetatuta. Oso. Bai. Bai, ez da. Besterik dago? Ez. Orduan, hirugarren puntura pasako gara. Onartzea dagokio, Debako udaleko 3.2025 kreditu aldaketa. Hasi baino lehenago esan, irizpena dagoizko eskuartean eta ez dago ondo jarrita. Bukaeran ipintzen dolako gaia aztertu ondoren, antolakuntza batzordean hau batez onartuko da, eta ez, hori ez horrela. Gaia aztertu ondoren, antolakuntza batzordean, EAJ eta Oraindogaren aldeko bozkekin eta EH Bilduren abstentzioarekin, kreditu aldaketa onartzaren aldeko irizpena eman zen, eta hau da. Orduan pixkat hori behin azalduta, Azararen 17an egindako antolakuntza batzordeko ohiko bilera, eraman genuen kreditu aldaketa hau, Debako udaleko hirugarren kreditu aldaketa, eta, zehaztuko dizuet zeintzuk dira kreditu aldaketa honetan sartzen diren puntu horiek, eta kopuru osoa. Hondartzako sorozuleak ordaintzeko 49.800 euro, futbol zelaiko aerotermia 51.903 euro, gaztelekuko lehioak aldatzeko 13.093 euro, Larzurrerekiko lehioak 14.150 euro, energia komunitatea sortzeko 6.216 euro, amiantoren egonda egiteko 6.969 euro, armamediko bidearen konponketarako 4.619 euro, Astillero kaleko kamarak pintzeko 12.090 euro, Sanrote jaietarako 27.000 euro, Simon Berasaluze lokalerako 29.650 euro, bide seinaletarako 18.000 euro, eraikinen konponketa eta mantentzenaretarako 9.000 euro, Zezen plazaren muntagiarako 12.100 euro, hiri ekipamenduaren konponketarako 9.007 euro, eta eraikinen garbiketarako Eutrato enpresari 35.000 euro. Guztira, 292.990 euro. Eta hori guztiak altxortegiko osoa berakinetik udaliko da. Azalpenak eman ditugun batzordean, zerbait negal eman zuen, zerbait zaneko bazenute. Bakarrik aipatzea behin zuzenketa hori da, hau batez ezan izan, eta hori gu abstenitu ginela ezain beste bertan jasotzeziak aldaketen batikan, bezik eta horiaren horretan indako soko bilkuran eta prozedura eta forma guzti horiek salatu genituzten, iritze zitzaigun babisako horrekin koherentzian, horrego kreditu aldaketa horretan abstenituko ginela eta basiko da. Oda, bostetara pasako gara. Debako udaleko 2025 urteko hirugarren kreditu aldaketaren aldeko bostak 7. Debako udaleko 2025 urteko hirugarren kreditu aldaketaren abstentzioa 6. Ez dago kontrako bostak. Laugarren puntua, onartzea, ala dagokio, Itziarko auzo udaleko 2025ko bigarren kreditu aldaketa. Hau ere,
antolakuntza batzuetik pasatu genuen, azaroaren 17an, eta hemen bai, guztien hau batez narko genuen hau, irizpen honekin datorko osoko bilkurara. Hemen kreditu aldaketak hiru kontutan daude edo, Lasterko aterpetxeko komunitarako 12.000 euroko kreditu aldaketa, ikoteko bidea konpontzeko 14.000 eurokoa, eta kultur jarduerak aurrera eraman izateko 15.000 euroko kultur kreditu aldaketa. Guztira, 51.000 euroko kreditu aldaketa. Badago zerbait esateko nire inguruan? Oda boskara pasatu. Itziarko auzo udaleko 2025ko bigarren kreditu aldaketaren aldeko bostak, amain, kreditu aldaketa onartuta gelditzen. Bosgarren puntua, onartzea, hala badagokio, Debako irisgarritasun unibertsaleko plan integrala 2026-2029. Hau, lurraldetasun batzordean, 2025ko azaroaren 18an egindako ohiko bileran, aldeko irizpen eman zitzaion. Plan osoa badago jendaurrean ikusgarri eta karpera jendeak egin ditzan jendaurreko zerean dago, baina gaur eman behar diogu honi aurrera bidea, ala iritzen bazioetez. Ez dakit badago zer esateko nire inguruan? Orduan boskara pasakotera. Debako irisgarritasun unibertsaleko plan integrala den aldeko bostak, onartu gelditzen da. Onartzea, hala badagokio, hondartzen erabileraren ordenantzaren aldaketa. Hemen pixka bat, nondik datorren kontua gozatuko dizuet, Debako txakurren aldeko plataformatik eskaera egintzan, eta berruna horretzama sinadurarekin batera eskaera egintzan, txakurrek udan hondartzara erabiltzeko eskubidea izan zeraten. 2025ko azaroaren 18an lurraldetasun batzordera eraman genuen, eta baren ingurumen teknikariaren txostena, aldekoa, nik bakarrik izan 9. artikuluan izango litzatekela aldaketa bat sartzea. Artikulu horren arabera, txakurrak etxeko animaliak ez txakurra bakarrik, eta etxeko animaliak ez dute hondartzan inoiz sartu, eta salbuespentzat hartzen da, urriaren batetik apirilaren 30 artekoa. Lurraldetasun batzordean hitz egindakoaren arabera, sartuko genukeen aldaketa da, txakurrak hondartzan sartu ahal izango direla. Maiatzaren batetik irailaren 30 bitartean, baina ordutekin murriztu batean, goizeko arratsaleko bakatu gaueko 9:30 goizeko 6 bitartean. Hori adostu genuen, eta hori dakarteko osoko bilkurara hori bai ezko eman eta ordenantza aldatzeko. Bi komentatzea oain ondo aipatu dezula, baina hemen jartzen du udan bakarrik. Agian egoki litzateke irizpena bakit ez da garantzitsuena, da nola jasotzena ordenantza. Pentsatzen dut ordenantzak, jasoko biala bat aseantzak. Horrela adostu genuen, Hori, baina hemen ez da eskarren, igual egutegia jarratu dara maiatzaren... Maiatzaren batetik, urriaren 30 bitartean, irailaren 30 bitartean, gaueko 9:30 goizeko 6 bitartean. Orduan, hondartzen erabileraren inguruko ordenantzan 9. artikuluan aldaketa osartzearen aldeko bostak, aldaketa onartu gelditzen da. 7. puntua, onartzea hala badagokio, Debako udalaren, UEMaren eta Kutxabanken eta Laboral Kutxaren arteko hitzarmena finantza arloan euskararen erabilera areagotzeko. Hau, antolakuntza batzordean, azaroaren 17an egindako ohiko bileran onartu zen UEMatik datorkigun proposamena beste urtebetez luzatzekoa, gure kasuan Debako udalari dagokionean Kutxabankekin eta Laboralekin daukagun hitzarmena euskararen erabilera areagotzeko. Hau batez onartu zen, eta orduan euskararen erabilera areagotzeko Debako udalaren, UEMaren, Kutxabanken eta Laboral Kutxaren arteko hitzarmenaren onartzearen aldeko boska emango dugu, ondiritzu bat azizu. Orduan, aipatutako entitate horiekin
finantzarloan euskararen erabilera areagotzeko Debako udalarekin egindako hitzarmenaren aldeko bozka. Hau batez, onartuta. Orain egongo gara, entitate horiek bidaldi ezagoten beraiek sinatuta dokumentua eta gero guk egin bakarrak sinatuko du. 8. puntua. Onartzea, dagokio, Enpresaren eta Debako udalaren arteko lankidetza hitzarmena herritarrei energia argitu kit mailegu zerbitzua emateko. Lurraldetasun batzordean pasa genuen hau, azaroaren 18an, eta Enpresaren proposamen bada, urteko lankidetza hitzarmen bat, herritarrek energia argitu kit mailegoa zerbitzuan emateko. Honen bitartez, herritarrek aukera izan dute bereien etxeetan energia horretasunak non egon daitezkeen detektatu izateko, eta horren arabera 5% edo 10% bitarteko energia aurrezpena edo lortu ahal izateko. Proposatzen dena da urtebeteko hitzarmena izan ditzateke Enpresarekin, udalak berak herritar zerbitzuaren bitartez herritarrei 14 eguneko epean etxera eramateko aukera emango dieke tituli eta mailegu bitartez izango ditzateke. Orduan hitzarmen hau onartu behar dugu, hori edukia izateko. Beraz, Enpresaren eta Debako udalaren arteko lankidetza hitzarmena herritarrei energia argitu kit mailegu zerbitzua emateko aldeko bozka. Hau batez onartu behar dugu. 9. puntua. Onartzea hala badagokio giza eskubideen nazioarteko egunaren adierazpen instituzionala. Badakizuen bezala, Debako udalean aspaldiko urte hauetan bizikidetza batzordea indarrean dago, eta aurten giza eskubideen nazioarteko egunaren harira batzorde horrek adierazpen instituzionala egin du, adostu du, eta gaur hona dakarkigu alderdi guztien arteko edo alderdi guztien onarpena izan izan. Irakurri egin dut eta gero guztara pasako. Abenduaren 10 giza eskubideen nazioarteko eguna da. 1948an, Parisen, Nazio Batuen erakundearen batzar nagusiak aldarrikatutako adierazpena guztiontzat garrantzitsua da. Oinarri etiko bat ezartzen duelako. Bertan jasotzen dira munduko pertsona orori, pertsona izanagatik dagozkien eskubideak. Estatu eta erakundeek, bai eta gainontzeko herritarrek, elkarri gertatu behar dizkiogun eskubideak dira. Gaurkoan, udaleko alderdi guztien adostasunarekin, udal bezala adierazpen instituzional hau plazaratzen dugu. Indarkeria politikoa eta terrorismoaren testuinguruan izandako hildako biktimak aintzat hartuz. Aurten, bizitzeko eskubide urratu zitzaien herritarrak ditugu gogoak. Ez zuen inoiz gertatu behar. Adierazpen honen bitartez gogoratu nahi ditugu eta Deban hildako Carlos Arginberri Elorriaga, Manuel Albizu Iriakez eta Benito Arroyo Gutierrez. Bada bestalde, behar beste argitu ez den kasu bat. Deban hilik agertutako Josu Zabala Zalegirena alegia. Debako udalak bat egiten du Josu Zabala Zalegiren familiarekin eta ikerketa burutzeko eskatzen dio Eusko Jaurlaritzako ebaluazio batzordeari. Herriko memoria kolektiboa egitea garrantzitsua da, denon artean egin beharrekoa. Gertatu izandako giza eskubide urraketa guztiak aintzat hartuko dituena eta bizi izandako gertakizunen aurrean azterketa kritikoa egingo duena. Biktima guztiek eskubidea dute gertatutakoaren egia jakiteko. Justizia, aitortza eta erreparazioa izateko eta aldi berean neurriak hartu behar ditugu ez dadin berriz errepikatu. Debako udaleko alderdi guztiok adostasunez agertzen dugu elkartasuna eta gizatasuna biktimekiko eta benetako konpromisoa ere bide honetan zintzoki jarraitzeko. Etorkizuna eraiki nahi dugu iraganeko zauriok osatuta eta pausuak ematen jarraitu behar dugu giza eskubideak oinarri dituen kultura demokratiko sendo baten alde. Adierazpen hau amaitu horretik, Debako udaleko alderdi guztiek hildako familiei gure elkartasuna adierazi nahi diegu. Beraz, giza eskubideen nazioarteko egunaren harira adostutako adierazpena, onartzearen aldeko bozka, hau bat esanako analitu da. Hamargarren
Euskararen nazioarteko egunaren adierazpen instituzionala. Abenduaren 3an, Euskararen nazioarteko eguna horrela dakarkigu bai eudelek, bai UNMAK eta bai Eusko Jaurlaritzaren artean adostutako egun horri dagokion adierazpen instituzionala. Irakurri egingo dut, eta gero onarpena. Euskara zugan, nigan, gugan. Euskarak bide luzea egin du. Luzeen agian Europa zaharrean. Eta hala ere, bere bidea ez amaitu, bizirik dirau. Zein da sekretua? Zein indar, zein ilusio izan da gure hizkuntza gaur arte ekarri duena? Milaka urte, milaka pertsona, milaka amets eta alegin. Norbanako indar isilak, belaunaldiz, gure hizkuntza zaharra gazte bihurtu du. Debekuen aurrean eutsi genuen. Isileraztearen aurrean hitza berreskuratu genuen. Euskara, gure zaharren hizkuntza izatetik, gazteen hizkuntza izatera pasa da. Argizki berri hauekin marraztuko dugu etorkizuna. Euskararentzat aukera berriak zabalik daude. Hazi eta berritu dadin lanean ari gara. Bizigaren mundu nahasi eta larkor honek ordea, zaindu egiten du komunitatearen indarra eta zentzua. Hiztun komunitatea ez da berez mantentzen. Zaindu, elikatu eta piztu egin behar da. Horregatik unea da. Euskararen erabilerarako eta transmisiorako bide berriak jorratzeko unea. Aisialditik lan munduraino eta norbanakotik erakundetaraino, euskaraz hitz egiteko gune erosoak sortzeko unea. Belaunaldi berrien artean euskararen transmisioa indartzeko unea. Euskararen ezagutza zabaltzeko unea. Erabilera sustatzen duten ingurune biziak zaindu eta berriak irabazteko unea. Indarrak bildu eta urrats berriak eta ausartak egiteko unea. Asko dugu egiteko, badugu zer hobetu, eta prest gaude. Euskaraz dakiten eta oraindik ez dakitenekin batera, elkarrekin egiteko. Eskerrik beroenak urte luzez euskaraz bizi eta bizirazi dutenei. Zuenan isileak ekarri gaitu oraino, eta etorkizunak oraindik ere zuen beharra du. Pozetik, atxikimendutik, ilusioz eta emozio positiboetatik abiatuta, euskarari diztira emateko eta euskara guztion hizkuntza bihurtzeko. Euskara da, guztiontzat da. Euskara ezagutzen ez dutenentzat ere ate berri bat da. Batzea gaituen hizkuntza bat, elkar ulertzeko gomidapen bat. Mundu berri bat irekitzen zaio euskarari, eta euskararekin edonori. Ate berriak zabaldu eta lurzoru berriak landuko ditugu denon artean. Hasi emankorragoak ditugu lur berria ereiteko. Atzeak erakutsi diezagula aurrean gora dantzatu. Norberetik hasita egingo dugu bidea. Guztion baitan baitago euskararen jauzia. Zugan, nigan, gugan. 2025ko euskararen egunean, gugandik abiatuta ondorengo konpromiso hauek hartzen ditu Debako udalak. Udal politiketan euskara erdigunean jartzea. Hizkuntza politika atzera urratsik ez egitea. Euskarak behar duen jauzia udalari dagokiona egitea, eta horretarako bitartekoak jartzea. Berazpen adierazpena irakurrita, bozkara pasatu gara. Euskararen nazioarteko egunaren adierazpen instituzionalaren aldeko bozkak, hau bat esumartu ditu. Eta azken puntua, eskari eta galdera. Badago eskari, ez dago. Badago eskari bidea gozateko? Besterik ez dagoenez, gorko osoko bilkurari bukaera zenean diogu. Bukaratu, datorren bidean, abenduan, 18an izango dela osoko bilkura. Arratsaldeko 7. Hau durante, eskerrik asko, eta